Bergaratik San Martzialera bidezidor berrixa egokitu dozue, Kukubaso elkartekuok. Gaur horren inguruen gehiago jakiteko, Ainhoa Agirrebeñakin gaz. Nundik abiatzen da proiektu hau? Zegatik San Martzialetik bide berri hau egokitu? Bueno, berrixa, bidea berez lehen basegon, ez da ezer berrixa indoguna, baina bai indoguna da pixkatxo bat, bueno, hori egokitu eta pixkatxo bat nahi duguna da bultzatu jendia erabiltzera, ez? Eta orduan pixka asmoa orokorrean da San Martzial ingurua Bergararrontzat aingune berez isa eta oso erabilia izanik, ikusten duzue inguruan jende asko ibiltzen dela. Nahi dugu pixkatxo bat lotu eta itxia pixkatxo bat banandutako lur eremuekin eta nolabaitxeko gune oso bat edo handi bat ez eraiki baizik eta birsortu eta pixkatxo bat jendia konturatu da isen ze altxor daukagun hemen, ze benetan altxor bada. Eta zelako izan da prozesua, zein izan da indozuen lana edo... Bueno, pausu desberdinak egon dira, ez? Adibidez, hasi ginen landaketa txiki bat eitzen lagapenian jasotako sail baten, han San Martzial eliza inguruan, gero herri-lur batzuetan behin ginen beste landaketatxo bat, eta emetik, gero pasauko gazen beste sail baten, bai, danak di edo herri-lurrak edo lagapenian jasotako sailak. Eta orduan, gabizen eitzen da, pausu desberdinetan landaketa txorrekin, eta gero azkena izan da, iztinga bat sortu hemen askatzuko itxurri ostian, baitxa herri lurretan, eta gero bertan be landaketa batein. Bidezidor honek orduen dana lotzen da, proiektua egitura josten doian zeo zer da. Hori da, petatxo txikixak izango baldira bezala, eta pixkatxo bidezidor honekin nahi duguna da, eremu guzti horretatik, bidea zabaldu, jendeak ezagutu ditzan, eta azken helburua da, San Martzialera errepidetik heldu beharrian, jendeak jakin daixen, dago laukera basoan ziarre juteko, eta gainera adin ezberdinetako eta momentu ezberdinetan sortutako basuak ezautu eta gozatu, hori da pixkat azken. Zan duzu, normalien jentia errepidetik faten da, ezta? Eta ontsa nahi duguna da, Kukubaso elkarteko gure duzuna da, bidezidor hau erabili eta jentia basotik fatia. Hori da, ze azkenian hurbiltzen basora azten zada betikoa, ez? Ezagutzen duguna eta ezagutzen duguna maitatzen dugu, eta orduan ezagutzia ezinbestekoa da. Gero eta gertu hau egon, gero eta geuri hau sentidu eta geixo zaintzeko bebai. Bada jentia basora ekartzeko bide bat bebai, kontzientzia pizteko. Hori da. Eta bebai, nahi dugu erabili baitxa, pixkatxoa pedagogia itxeko, umiekin, adibidez, maiatzan eskolek itxena ekimen bat, eskolak irolan barruan mendizaletasuna dana, eta urteko, hirugarren aldixa izango litzake, urteko azken irteera, pixkatxoa guk gidatzen duguna. Nik uste dut, jente asko pentsau lehikela, bidezidor rutz bat izan lehikela, baina bidezidor horrek bebai iruten dago bertako lekuak ezagutzera, ez? Eta basuena apurrat ideia dan hori, bertako basuak berreskuratzera, ez da? Bai, horti doia pixkatxa bat kontua esaten duguna. Jendia hurbildu berriz pixka bat naturara, danu daukagu pixkatxo bat, ez da? Hori holan, eta hori gure inguruan, nik uste dut, sortea handia daukagula, ze dauzkagu guniak bertara gozatzeko, baina bai, pixkat hori izango zen azkenengo helburua, ez? Ikusten dugu hemen bidea badauela landuta. Lana fizikoa izango zen bidezidorra bitxia. Ez dugu prestau ezer berez, bakarrekin duguna da, hori lehen zagona pixkat berreskuratu, pixkatxoa garbiketa apurtxo batein, ibiltzeko erosua izan daixen, eta gutxi geixa hau, esan nahi du, lan fizikoa, txurka batzuk eta beti emon bidea, baina ez da izan bezalako proiektu izugarri bat, da lehen zegona pixkatxoa berriro berreskuratu eta balorian jarri. Zeintzuk emun dituzte atxurkara horrek, herritxarrak izan zariek, Kukubaso elkarteko kidiek, zeintzuk izan zariek? Kukubasoko kidiak kasu honetan. Guk beti normalian bai landaketetara edo bai beste ekintzetara, iztinga eraikitzeko ekintzara, bai auzolanetara beti deitzen dugu mundu guztixa, beti dago taldetxo bat prest eta horri biltzen gara. Poliki, gure azkenean gudano bolondresaga, normalian gure lanak dauzkagu, orduan
baldogunean eta Zatika aldogun zatika moduan. itxia, ezta? Hori da, poliki-poliki. Baina gisa da gero badala herritarrentzako dei bat, ez? Noski, Hau erabiltzeko noski, eta noski. danondako da Bai, lurra hau eta bide hau. Noski, azkenean guk argi daukagu gure lanan helburu bat dala danontzako onura lortzea. Orduan, guk eitzen dugu, baina gozatu eitzen dugu eitzen, eta gero danok erabili eta gozatzeko moduan ipintzia da helburua. Danon ongizaterako, danon natura gixo konektetako, horretarako bila da hau. Eskerrik asko, Ainhoa. Zorgaitxik, zuei. San Martzialeko bidezidorretik apurua gora inda, Istinga honekin itzen dugu topo. Iker Ibarra, kuku basok ikidia zu bai. Bai. Zer da Istinga bat? A ber, bai, Istinga berez da putzu bat, putzu natural bat, izango litzake Urmaela, ez? Istinga berez hemengo hitza da, suposatzen da. Urmaela ideitzeko Istinga hitza dela bertako hitza. Udan hasi zinuten proiektu hau, nondik hasi zen? Udan hasi zinuten bai. Ontsi hemen ikusten gabitzen, ez da? Hori da, ekainean sortu zen, hasi ziren lanak, berez udal lur bat hau, Bergarako udalan lur bat, eta Bergarako udalakin elkarlanean, Istinga hau sortzeko proiektua martxan jarri zen. Azkenean, biodibertsitaterako da gune garrantzitsua die, ez dauzelako asko inguruan, eta hemen biltzen dien espezie asko, arriskuan dauzen espeziea die. Anfibio espezie ezberdinak, eta intsektuen larbentzako, eta azkenean hortik sortu izan, ez? Gune hauek, askotan gixak eta tapautakoak izan die, azkenean traban zerelako, eta komeni da berreskuratzen jutia alako inguruniak, espezie asko, anfibio espezie asko eta erabiltzen dituzte arrautza jartzeko, intsektue larbak arrautza jartzeko, da gero larbak azten dira, garrantzitsua dira, biodibertsitatea antzako. Zein izan zen prozesua, ez? Hasi zineten udan, zelan izan zulo hau, zelako izan zen? Bai, udalanekin elkarlanean, udal langileen laguntzakin, azkenean zulo txiki bat itxia zen, azaleko lurra kendu, eta zulo bat osatu, da azkenean itxen dana gero tela impermeabilizate bat jarri, azpitzik, eta jazta, apurtxo bat inguruan ondo heldu, eta gero berez, azten da euri-urakin betetzen, euri-urak betetzen dau. Eta orduntxetik ikusten dugu, ez? Lehenengo zapaburuak badaz. Bai, uhandria badauz, eta izan oso eskerroneko lurra, ingurunea di. Azkenean, segitxuan ikusten du, ekainean jarri egin, da ja zapaburuak, uhandriak, intsektuen larbak, eta izan, oso posibila. Orduan apurua bagabiz betetzen helburu horrek, ez? Hasieran jarritako espezie berrixendako eremuak egotia, berrixak espezieak ez baizik eta espeziak hemen sortzia. Hori da, bai. Azkenean, naturak ez dela asko bihar, ez? Batez be ur ekosistema hauek oso eskerronekua dira, eta ikusten du, ekainetik ona, da badago kolonizatzen hasitza, eta egoera, bai. Posik egongo zari Bai, izan oso posik. Eta landaketa hau egin dituzu, ez da, otsailean izan uste lehenengoa, eta ibilizari horretan be bai. Bai, azkenean Istinga inguruan, zelai hau dago, udalan zelai bada, da, apurat eremu hontan Istingan inguruan, zuhaitz batzuk landatu die, etorkizuneko basotxo txikitxo bat irtetzen da, sartu ziren aritzak, gorostixak, ukitzen du apur bat guruneko bertako espeziekin. Bertako basotxo, basortzia hemen inguruan be bai, ezta? Hori da. Eta bai hau otsailean izan, da auzolanean be bai, eta ondo, jendia gerturatu izan, da egun politxe izan zen bai. Eta hemendik aurrera, badoketzu zeu buruan espazio honekin zarez, zeintzuk izan gadi horrengo aurrera pausuak?
Bueno, San Martial inguru honetan beti dauko gogua eta buruan gauza asko. Bueno, gutxinaka. Momentuan, badago hemen buru honetan kartel bat, jartzea nahi dugu, apur bat kartel didaktiko bat, Urmalanda... Espezien inguruan gehiago jakiteko? Bai, estingai buruzko informazioa ikuteko eskuragarri, eta, inguruan hori, landaketa udal-lurrak justu ingurune honetan badauz, posible bada, landaketa gehiago, baten bate lortuko bainun lursaien bat, jabetzan eukitzia, edo lagapenean, bai, izan oso ingurune interesgarria guretzako. Aurrera doian proiektua da hau ez, bai kartel informatiboekin, jentia suposatzen dut ontxe gehiago hurbilduko dela bai bidezidor horretatik dauko gune marka horrekin. Hori da helburu, azkenean guk hortan sinisten dugu, ez? Azkenean jendiantzako da, jendia naturara gerturatu, berezko naturak berez ukibiharreko egoeretara, ez? Alik eta ingurune hau zora aldatuta dugu, hori berreskuratzea, ez? Egoera naturala aldan enean, ez? Kuku batzuk jartzen dugu bere aletxua, ez? Bertan bai landatzeko eta bertako lurrak berreskuratzeko. Hori da gure helburua. Jentiak interesa ukitzea, suposatzen dut dira seinale ona, ez? Bai. Kontzientzia be pizten dagoelako, badaukola bere... Bai, hori da. Azkenean, umiekin etortzen zarenean, hori da ikuste dituzunean hemen, hori, gozatzen ingurune honekin, eskua zikintzen, zapahuruago bestia, gustatzea, hori da azkenean bilatzen duguna, ez? Naturan kontaktu hori, ez? Zabaltzea, gure inguruan, nahuxe. Eskerrik asko Iker mundako informazioa nagatik eta proiektuak aurrera jarraitzen da bien. Eskerrik asko.